Izaki Gorenok, hitz hauek zu ontzat baino ez dira. Horrela hasten du Tim Cherry Studioak Hollow Knight maizulanean biziko dugun abentura izugarria. Zomorro saldunaren rola hartuta, Halloweenest erresuma zarkatuko dugu madarikazio misteriotsu bati aurre egiteko. Borrokak eta esplorazioa dira nagusi, aurkeztutako erronkak ikaragarriak izango dira. Indie garatzaileek sortutako titulua Metroidvania generokoa da, halaber, aurrera atatzera ibiliko gara maparraldoian, abilezia berezien bila. Gehien bat, lurraspiko gune ilunak bizitatuko ditu gure protagonistak, hala ere, leku ederrak ikusteko aukera ere edukiko du. Dark Souls saga gogorakartzen duen narratibarekin, hasiera batean dirudiena baino sakonagoa den historio ederra zein tristea ezagutuko dugu. Etxai nagusien zerrenda luzeak garaitzea ez da bat ere erraza izango, trebeak izan beharko gara abentura bere osotasunean gainditu gura badugu.